Eseri holki hartan. Etxe zaldatu bat gara. Baina, edo oso gustura gaude. Etxe zaldatu bat gara. Eta nire lagunak zer gertatzen da beraiekin. Etxe hau ezak gustatzen. Ixo! Etxe horretatik ez pasa. Zergatik? Nik esaten dudalako. Zergatik zaude hemen. Nire investigatzea gustatzen zaio. Bruno egun guztietan esmulen gana joaten da. Egun guztietan janaria ekartzen dio, esmulek gehiago hitz egiten du. Nire aita desagertu egin da! Nola? Nire aita desagertu egin da! Lagundu ezak? Zatoz bian onera, pijama bat hartuko dizut. Hau, bian hartu. Kaixo esmul, jo ez zegoen zen. Pijama ukazu. Bai, bai. Ez ikusi, eh? Venga, José.